Sona zazpi, lehen denboraldiaren amaiera, Maria Osez eta Idoia Azurmendi. Alarmia... Zein da Idoiaren katxea? Talde osoaren katxea ipatuko dugu. Vale, 5.000. 5.000. Bi urteko azken jirak, bueno. Baina dakiz artien islada bebai, uste dute ez dara musikan bakarrik, ez? Osea, kontsumo askar hori lekudanetan dauela, ez? Bazen behin, herri txiki bateko, etxe txiki batean, neskatila bat ohean sartuta, lotarako prest. Egongelan zegoen aita, sofan eserita. Orduan, xuxurlak entzun zituen neskatoaren gelan, eta dena ondo altzegoen ikustera joan zen. Neskatoak, atea ireki zenean, bihurrikeria bat egin berri duenaren irribarretxoa ahoan, aitari adi-adi begiratu eta argi txikia pizteko eskatu zion. Munstroengatik? Aitak. Eta alabak baietz, munstroengatik. Lasai egoteko esan, argitxoa piztu eta egongelara itzuli zen aita. Irribarretxoa oraindik ahoan, gerritik gora gorputza lurrera bota eta ohe azpira begiratu zuen neskatoak. Monstro jauna, hobeto horrela, ja ez duzu beldurrik? Horro isil bat entzun zen ohearen azpitik, baiezko luze eta lasai bat. Hala, poz-pozik hartu zuten lo biek, neskatoak ohearen gainean eta haren azpian munstroak. Bai altu egiten duela zurrunka nire neskatoak, pentsatu zuen aitak, egongelatik. Xuxurlak entzuten dira neskatoaren gelan gauez. Atea ireki da aita da. Argia pizteko dio alabak mesedez. Munstroa berriro ala, aita galdez. Baiet dio neskatoak buruarekin, irribarretxo batez, lanpara piztu du aitak. Gabon esan eta atea itxi du artez. Xuxurlak entzuten dira neskatoaren gelan gauez. Atea ireki da aita da. Argia pizteko dio alabak mesedez. Munstroa berriro ala, munstroa berriro ala, munstroa berriro ala, aita galdez. Naranana, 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 jada ez duzu beldurrik, xuxurlatuz neskatoak, ohearen azpitik dator erantzuna. Jada ez duzu beldurrik, xuxurlatuz neskatoak,
Munstroaren ezetza gauaren isian. Naranana, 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 xuxurratu, xuxurratu du. Naranana, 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 Sona, musika maite dugun ondako. Proiektu bitxia, ezta? Munstroen bila, oe azpien aurkitutakoak proiektu bitxia dalako, edo? Zelan sortzen da hoxe? Guk ez dakigu bez definitzen, osea, bitxia bada, ze ez dakigu oso ondo azaltzen zer dan. Ustot horrek badaukola bere xarma, bai, ze jendiet orten da manaldizetara jakin barik, ezebez espero barik. Eta bai, sortu zen, bueno, goiz elkarrekin sortzen denpora mordo bat, baina bai zeukegun nahiko pendiente elkarrekin igoti holtza batera eta elkarrekin sortzie emanaldi oso bat, eta, aitzakize hau izen zen, hortarako. Ederto. Maria, hitzak bere pixu bere zisa dauko ikusi dugu errezitatzen eta zer engainien, ze monstruen bila gabit, ze monstru gure dugu gain ditu, ze monstru? Munstroen aizen zan pixka eta itzaki bat, ze ideiak esan duen moruen, basauko guna espalditiko run-runa, ez? Benga, holtzara elkarrekin igo, bestia, eta heldu jakun loralditik proposamen bat, jakinan gainean zazelako elkarrekin sortu izan dugula, idoiak musika, nik hitzak, eta pixkat horrekin zehozer ritxeko, asko zehaztu barik. Eta orduen hartu ginen aukeria, esan ginen, benga, ingo zehozer politxa, eta justo munstroa, da elkarrekin sortu ginen lehenengo kantua, indala urtetxo batzuk, eta nik uste dut pixo gotzeula holan maitasun berezi bat, holan oso historia xumia da, baina, gero badauko bere buelta, eta orduen hori, hartu ginen munstroen gaia, eta hortik tiraka pixkatez, ze izeleike munstro bat, edo ze ertzetatik begiratu aljako, munstro honei, esan daigun, ez? Oian azpixan, iluntasunai bilurra dotzien munstrotxo hoiei, eta gero inguruan dauko munstro horrei danei, eta pixkat hori behatara gure ginen nuai gainera, eta pixkat horren orekan ibili gare. Ados. Hau baina ulertzeko atzera inbitxugu urte batzuk eta Arrasateko institutura familia gara, ez da? Horrez agotu zinetelako, edo? Konta iguzu hori, aburu bat. Bai, indalaia 12-13 urte. 12-13, ja. Komentetan. Denbora aurrera doa. Bai. Eta nik uste hasierati klasien elkarrekin, eta irakasieko horbaitzen zaben bitartien gu komentetan, ia egunen baten ingo gen zehozer, ez? Zuk bieltzestezun zure hitzak, nire melodiak, baina, kostau gakun apur bate hastie sortzen, beti biltzen gitzen, egunen baten ingo zehozer. Bai, ezken nik uste eta hasieran behetzala ezer reala, ez? Osea, igual oin badauko beste bilbide bat, eta ikusten dugu zer izen leiken zehozer, baina lehen hori izan de ilusinotxo hori, guztean jaku, konpartiruten dugu afizino hau, nora erungeike. Eta bai, nik uste eta segitzela pixka rebotian, eta gero forma hartu zabien kantu pare batek, gero joia disku bat ara zauen, eta gero hor nik uste dut, ez? Bai. Bidia. Ederra. Hau, adizkidetasunetik sortzen den proiektua dalako, eta gero ederra izango da, ez? Musika aldetik eta sorkuntza aldetik garapen hori eukitzia, adizkidetasunetik hasitako proiektu batek, eta gaur egun, indozuela ikuskizun batzuk, ederra izango da, ez? Bidiaz disfruta dozu edo? Bai, nik uste dute oso politxa dela, gainera, adizkidetasuna uste dute hainbat arlotan, ez? Laguna bagare, baina uste sormenian be oso ondo ulertzen dugula elkarta badauko gula. Importante. Bai. Eta ez da inerreza gainera, hori, ze gauza batek ez da beti bestia ekarten, eta uste dut hor klik indogula hainbat gauzatan, eta bat da
hori, sormenien konpartiruten dugula bai nik uste dut itxeko moduak eta interesak, eta nik uste dut horrek asko errestu duzkula bidea. Ederto, okerrez banabil, 3-4 kontzertu ikuskizunen mundituzue, zelako izen da, bat, arrera. Esaten duzulen idoia, jende asko doiela, jatenala jakin barik zer aurkitzuko dauen, zer reakzio dituzue. Joa, jende oso posik, eta oso unkitute urteten da ikuskizun danetatik. Ze azkenien, ez tozunien espero ese bez, soi ez be, inozentzia horrekin ez, eta ez dakit, jendei guztau jako, guk disfrutau dugu, bai, eta uste dut dala zozer desberdin, ez? Ez da poesia recital bat, ez da kontzertu bat, da mix bat, eta nik uste jendik eskertzen dauela hori, azkenien, kontzertuek asko daz, kontzertu asko eta jotenga, recitalera igual gutxi hau. Tamales, ez da, Maria? Bai, bueno. Bai dara ezberdina, eta ikuskizun bata, lehengotik azkenen artekuan badabaldia ikuskizunean spoilerrekin barik, eta egingo dugu, irai eme baukotzulako asmoa bueltatzeko, baina ikuskizunak erun artien ezberdinak die, edo nahiko antzerakoak, edo... Nik uste dut bakoitzak euki dauela beria, ze Lelena Loraldi izan inginun Iruñaldiko zirkuituan barruan, eta orduan Iruñan izan zan, gu uste dut bagin doiezela pixkate, ilusio horrekin aber zer, jendiak zer, gainera idoiak esan dauena, gu igual bagin doiezen, zoze politxa inizanan sensazioaz, baina jendia asko unkitu zan. Orduan horrek, ez nik uste dut, gertuko reakzio horrek emunzotzala bere xarma eta lehenengoa izete horrek, eta gero bestiak etxetik oso gertun ditugu, orduan hor, egon da beste gertutasun lagunak, gertuko jentia, eta hor, bai, beste aurpegi bat. Eta nahiko publikoan hitza, ez? Gongitzen Bergarako kartzela sarrien, gero eskoitan, Euskaraldiko ekitaldi zen hostien egongitzen orduan publiko be desberdin esan, eta, bueno, ustot lekuek be baldintzatzen dauela, gero urtengo dan hori. Ados, sonara etorteko bai, irakutsi duzu, agenda oso betiak dituzuela, atzeratu behar izin dugulako zita baino gehixautan, zela bateratzen duzu agendak, zela lantzen duzu, zela ensaiatzen dau? Gure igual ensaio edo sormen eta ensaio egonaldi potente bat inginun garaionen, garaion sorgingunean, eta nik uste hori zen zala pixkat gure lekua benetan sormenerako, eta hor sortu zala hau dana, eta horren ginun lehenengo ensaioak eta emuntzotzegun forma, eta hor gainera egon ginen elkarrekin, ze egisadako inzidurutia kostean jakula askotan, baina hor bai hartu ginula tarte bat bisok egoteko, eta benetan honei denporia dediketako, eta hortik aurrera, fangare topetan txokotxuak, ni ataten Idoia, zuetako galderia, zera moduz zure proiektuarekin, badakit, Kolombian eta gonzarela, badauketula hainbat zita, ze moduz abitz bideaz gozatzen? Oso ondo, oso posik eta gozatzen. Importanti dela eta batzutan zaie da hori lortzie, baina ondo nire ritmora, nire pausotxuek marketan eta gustora. Oin zuzenekotaz disfrutetan batez be. Ados, zema geltoki eragetek jatumendik aurrera, baukotzu uda betea ikuiko duzu? Bueno, udie nahiko lasaixe izango da niretako, baina eskertzen dut be bai, Gero udazkenien ja antzokizetara buelta eta por bate berriz hasiko ga proiektuaz eta nire proiektuaz be bai. Tope, bai. Eta zuri, Maria, besteak beste, nitarita kantzelan inguruan galditzea gureko notzuke, egitelako, basauketzula, amets bat orantzeslan bate sortzeko, ze moduz orain arteko bidea. Ondo, oso ondo, ja pixkaturruntan ikusten dut, ze nik aspaldi idatzi naben gidoia, gero joldiri pasau, joldik gorpuztuta gero hasi zane, orduan nik urrun ikusten dut, baina ez ondion martxan dau eta bizirik, eta oso ondo, niretako kriston esperientzia izan da, gainera hori, idatzi eta gero ikusi horrek zelan hartzen dauen gorputz bat, bizi bat, eta joldi gainera kriston lan hain da, osake, posposik. Ederto. Sonan garrantzi berezi xamuten dutzagu soinuai, ez dakit zeuen proiektuan soinua hitza apur bat bidean, aurkitzerako bidean, zelan izinuten, hasieratik zakitzuen piano bat izango zala eta hitzak, hasieratik proiektu ikuskizunak formatu ikuiko zagoela argi zauketzuen, zela sortu dozue?
Asegitzen apur bat igual bakoitzak dominetan dauen gauzekin, ez? Ba nire kasuen, bueno, gure emanaldixen gitarra bejotzen dut, baina, bueno, pianoen erosu hau sentitzen, orduen pianoe presenti hau dau, ba, suitzekin bebai, ez? Soinu ezberdinek topetan behibiliga. Bai, nik uste dut igual pieza fangarela apur bat, ze, bueno, hori badau bat, kantutik, ez, idoiak eta bisok elkarrekin aspaldi sortutako kantu batetik abiatutakoak, baina badaz batzuk zerotik sortutako kantuak, igual, eta hori, natural sortu zen gitarrakin itxia, gero, ez dakit badau harmoniuma, bai. Harmonium bat erabiltzen dugu, gure ikuskizunean, gure frikada personala. Bai, gure izen dugu, apurat azigiten dominetan ditugun tresna horritatik, baina bai gure izen dugu bai, gure burua ikusi beste... Konforgunetik hasi eta gero urteteko... Erronka bat izen da azkenien bai, ez? Munstruren bat eipatzen abarmentzia, Maria? Ba, alde batetik uste dut, munstro honei edo indotzegula lekua apurro bat, ez? Munstrotzat gizarteak askotan hartzen ditun oiei, eta igualez zentzurik literalinean, baina zabalian, eta bai jo dugula fantasiatik bai, munstroe jo batzeko, uste dut jolas hori be topau dugula, eta disfrutetik, ez? Ba, munstroak bai, baina zeizen leike munstro bat, eta pixkat alde honetik edo alde fantasiosotik begiratzen saiatu garela, eta bestetik, tamales oso presente daukogunak inguruan, ez dakit inginun ariketa bat adibidez olan, zehoz aipatziarren, inguruan galdetziana, ez? Ze aipatuko zinun munstro txar batek esan dutzun zerbait, eta bueno, asko errepikatzen ziren mezuak zien, eta uste dute horbe emun zuzkula zer pentsaua, ze gure munstro txarrekin be oso bat zetozen, eta gainera gaur egun dugun panoraman, ondion geixau. Osea, que, bai. Bai, ez da, monstruoi ondion baduko gula, ez da hola emuten, ez? Darroi egun munduan monstruak desagertuko dienik, ez da? Ez dauko itxurarik ez. Bueno, Sona bideo podcastean beti galdetzen dugun, galdera bat ingo dutut Idoia, bereziki zuri, zein da Idoiaren katxea? Idoiaren katxea? Katxea. Ze katxe? Katxea, kontzertuetarako. Hostia. Wow. Bai, beti galdetzen dugu eta... Eta zifra esan biot? Zifra esaten esan dabe batzuk, danak ez dabe lortu zifra esatia, baina uste beti ikusentzulien intereseko izaten dela baremo bat esan zike, kopuru bat. Osea, nire proiektua. Zure proiektuen. Eta ze Idoia, bakarrik... Hor da, igual... Irukotien edo talde osuen, ez? Bai. Esan zerbait. Aukeratu bat. Venga, talde osoaren katxea ipatuko dugu. Vale, 5.000. 5.000, vale. Monstruo zuen proiektu honek, ez dauko oraingoz katxerik, badauko... Ez dauko katxe finkorik, nik uste dut, osea, uste dut kobrau izan duguna oso diferentia izan da, batetik bestera. Egoeran erabera, de antolatzailearen erabera, ulertzen dut, ez? Bai, eta aurrera begirabe uste dut, gure asmoa badala, zabaltzea liketa gehien, eta leku txik, justo lehen komentetan ginen leku txikinetan jo gureko ginula, eta igual proiektu autogestionagoak eta interesetan jakuta bakigu hor dagoena dauela, orduen nahiko moldagarri esango nuke. Ados. Zela ikusten duzue, gaur egun, aipatu izan dugu, hemen bertan eta beste saio batzutan bai, soldautaren kultura, bekak betetzearena, euskal artistak apur bat arrakasta, ez? Bekak betetzearekin bakarrik aber neurtu behar dugun, hasiko gari galdetzen soldautaren kulturaz. Gaur egun urte betera sarrerak salgai jartzen dira, eta osartzen jaku da noian ansiedade bat de repente horregon behar nasenaren behar horretatik. Ze irakurketa itzen duzu. Temazo hau, Temazo, melonazo, ez? Osea, nik uste dela esklusibidadean inguruen inbiko ginun berba uste dut. Bueno, ez dakit, Osea, pentsetan jat, askotan saltzen diela kontzertuek, izango hasien bezala, oso esklusibo eta galdu, galdu ezin dozun zehozer. FOMOa, fear of missing out. FOMOa, bai, nire ustez da hori, apur bate... Bai, ez? Esklusibidadea eta azkenaren itzulerak, eta hau ez da berriz errepikatuko, eta ustoak zirixe saltzen duzkuela, edo? Neurria handi baten edo, ez dakit, zeiritze daukotze.
Maria. Bai, ez dakit, nik ez daukot, nik badaukot iritzi bat, baina pixkat kontzientenaz dela iritzi bat, apurat kanpotik ikusitxakoa, eta nienaz musikan industrian parte, eta uste dut horrek be zerikusi handixa eukiko da bela, ni pixkat heiterrana solako promesa eterno eta ez, azken aukera, eta gero esaten zauna, esklusibidade bat, emuten dau horrez pasauz, ez hauzela inun, eta bai, eterno retorno, ez? A ber, eta bi urteko azken jirak. Bueno, ez dakit. Baina edaki sartien islada be bai, uste dute ez dala musikan bakarrik, ez? Osea, kontsumo askar hori lekudanetan dauela, ez? Eta musikan kasu hontan be bai. Sintomatikoa da, gizartea, harinegi bizidan gizarte baten sintoma bat, edo? Bai. Ados. Eta zirkuitu txikiari zer, aipatu dozu, zuen proiektuarekin, iraiatik aurrera, gureko sinoketela, leku txikixetan, eta probat, baina nahikua zaintzen dugu, hor oinarri izan dauen salda hori? Ez, argi, nik uste dute orokorrien ez dugu nahikoa zaintzen. Nik adibidez hori, kontzientenaz igual, enazela barrutik zirkuito hori bizi dauen pertsona bat, baina bai usteot oso gure esku dauela kontsumitzaien moduan aukeratzea zerbait eta zerrez, eta nik adibidez pertsonalki bai itxendot autua aldoten danetan mintzet, zirkuitu txiki hori elikatzeko eta hor mugitzeko. Baina usteot orokorrien ez dauzela nahikoa zainduta, eta usteot horreik diela sostengatzen daudenak gero soldautak eta maxi zirkuito horrek, eta zaindu biko genitxula, baina... Eta askotan eta zoritxarrez, beste disiplina artistiko batzuk dauzela zirkuito txiki horreitan, ez? Osa, soldauta, patien da noitorten jakune burure da kontzertu bat, makrokontzertu bat, ez? Ez antzerki bat, o... Ez. Bai, antzeslan batekin edozein areto betetzea asko zailagoa izango da, seguramente, gaur egun, beste edozein bogan dauen musikatalde batekin betetzea, baina argi eta garbi. Bestetik eta aurrera begira, aurreratu zeikia? Ze kontzertu, ze ikuskizun, nun ikusileko zaituztegun iraietik aurrera? Edo baukotzu lotuta zerbait, edo oraingoz hortxe? Piskat batzuk zintzilik bai, baina usteot itxita ez. Hori, badauko asmoa eta bagabitz pixkat mugitzen, eta guztauko jakun apur bat, ez? Iruñan egon gitzen, debagoienien bebai, baina guztauko jakun pixkate Euskal Herri aldan neurrixen bintzat, Euskal Herria zabaltzia, eta mobirutia aratano. Kontratazioek zabalik. Eta hori izan, beste galdera bat, kontratazioetarako managerrak hemen entzun dugu, arria taldeko aitor aldan onduk esan da, neurri baten gaur egungo estena managerrena dala, edo managerre daukiela sekulako pixua. Idoia zukulertu managerre auki badaukatzula, zein da zure esperientzia managerrekin, zen moduzkoa? Oso ona, oso ondo inguratu naz, ekipuen eta dauket manager bat, Sergio, zaintzostena asko, eta errespetetan dauena asko nire ritmuek, eta gainera, kasu hontan proiektuen be laguntzeko prest dau, eta gure kontu be bai, baina, edo zein laguntza nik uste ongi etorri ze dala, beti. Gaur egun, segun eta proiektua zelako sona hartzen dauen, orduan behar dau, ezta? Behar dau manager bat ezinbesteko intzengo gatu zuri. Idoia, edo, zela erabaki zinun? Bai, azkenien da laguntza ekstra bat. Tramite asko die. Bai. Ez dakixien ikusentzulien dako, ze tramite klase edo? Lehenengo kontaktuek. Ez da kontzertuak ez diez urteten... Holan, mugitxu inbiza. Eta galetu inbiozu eta inbiozu berba, eta azkenien kontaktu asko daukon pertsona batek segitzuen deitzen dau, eta segitzuen lortu aldau nire kasuen kontzertu bat iztie. Diru kontuek, parte ekonomiko hori, izaten dala nahiko desagradabli gainera. Horrek ezaitxu bat berak hartzen, ez da nekeza, ez da... Eta gero, aukitzie referente bat, gertuko pertsona bat, hor daumena zurekin, bidie zurekin itzen dau, eta dago hor laguntzeko prest edo zein gestinokin. Ze importantia da, ondo inguratua. Bai, ez dago lasetan izan bir manager bat. Igual da inguru on bat aukitzie eta listo, baina, Ederto.
Guazen atzera, eta aipatu dugu Arsate institutua, zer esango leuki orduko Mariak eta orduko Idoiak gaur hemen ikusi dugun ikuskizunera bitxartien. Sinistuko leuki, aipatuko bajakien ondara 13 urte, alako ikuskizun sortuko zinutela. Nik uste flipan, karo, jartena zoin dala urte batzuk, igual olako sortzia basauko gun buruan, baina, bueno, etzan hain zorua, Idoiak ja basaukon disko bat, zirkuito bat, montauta ez, bueno, izen bat, eta nibe hemen eta, bueno, ez dakit. Izen bat dauketzu. Baina usteot, garai hartan, baizala purtxo bat, etxian, eta nik Aideko literatur lehiaketara gertzen egon gauzatxuak, eta Idoiak bere etxien, sortot baizaukola askoz dimensio txikina bat, eta handikonako bidea desentekoa izan dela, eta daukola, ez? Bai. Bai, ez da. Ederra izango da, agertok izan zazienean eta gozatzen ikusi zaituztegulako hemen bai gozatzen, zegoen arteko begirada horreik, eta onaino edu gara, bada zerbait, bide bat egin dugu, ez da. Lehen komentau dugu, esango etorkizun baten, oindala 50 urte hasi egiten. Pasauko da. Auskalo. Ba oso ondo, Maria eta Idoia, eskerrik asko, placer bat izan da, eta ontxe zuzenekuak initxiko zaituztegu, eskerrik asko. Berdin, mila esker. Hau, ez da kantu politiko bat. Enaiz monstro ez arituko, ez da bortxatzen duten ez ere. Ez ditut aipatuko eraso homofoboak, harreman afektibo, toksiko, adiktiboak. Kantu honek ez dauka triparik, intentsitaterik, ez du inolako amorru zantzurik. Kantu honek ez du identitaterik. Ez da kantu politiko bat. Ez ditut aipatuko drogak, erlijioa, adierazpen askatasuna, poteorako eskubidea da hemen guk nahi duguna. Kantu honek ez du inoiz inor mindu, ezingo diote mozalik agindu. Berdin du ezpadidazue ulertzen, ez dago inolako iraultzarik hemen. Kantu hau lasaia da, hotza, eta edukiz guztiz hutsa. Kantu hau ederra da, hasi eta buka. Kantu politiko bat. Kantu hau da bidaia bat jatean, eguzkia hartzea eta bikiniaren marka azalean. Galdu ezin duzun seriea, aurpegitxu, zoriontsuak eta emea. Kantu hau zoriontsua da, guapoa, patriarkatuaren eraginik gabekoa. Kantu honek ez du errurik, pisurik, ez du inoiz izan insomniorik. Heteronormatiboa da, zuria, fisa, I love Ibiza. Ez da hangoa eta ez da hemengoa, harentzat ez du esanairik aberriak, munduko hiritar agurgarria. Ez dute inoiz deserriratuko, ez daki ezer gerraz, hil berri dituzten gorpuen erraz. Egingo agintarien kontra, alokairuak alokairu eta bombak bomba. Baina lasai, jaun Andreok, ez arduratu. Hau ez da kantu politiko